gaur egunien, ez da jokin beste remetxurik, amerikanu eta bai frantzesape, etorbi izan dauien, geure estilura. Gaur egunen, bentsaten dune, mundu guzti izan dabiela. Pajureko estilu, Euskaldun estilu. Egun, Euskal Atunontzi izoztatzaileen ontzidiak teknologia puntakoena du. Baina komeni zaigu gogoratzea, txikitatik zuten itsasoaren gaineko ezagutza, irmotasuna eta kemenari esker, Euskal arrantzaleak aurrera atera zirela, eta geroko iragatei aurre egin zietela. Hazine itxosora 13 urteaz. Da 12 gazunei bibidar itxosora aitzegaz orduan esan duen ikasteko, akostumbreteko. Arrantzan hasi nahi hemen Bermion, 14 urtegaz, 74. Goizaz nahi itxosora, 13 urtekin. Itxasora da itxosuna nibi nahi. Gerri otorreta tapa duzu egualdi zantarrak eta gorrope bai gorro bitxartien. Azken itxosora 13 urteaz. 18 gazun itzen Afrikara, atunerutan, da gero amaitxu dut indiguen. Soldautzi kumplidu nebanian, ibilinitzan arrastan, urte eskaz, 10 hilabete edo arrastan, da junitzen eskolara. Eskolan pasak esan egin bezan kurso bi, da junitzen Afrikara tunerutara. Afrikara junitzen 64. Baina egin duen urte bete pasau, 14 hilabete egin duzen etorri berek. 60ko hamarkadaren erdialdera sortu ziren atunontzi izoztatzaileen ontzidiak baxurako arrantzaleen izaera eta ausardiari esker. Hoiek, aurreko hamarkadan, Afrika mendebaldean, kainabera bidezko tunidoen arrantzan jardun zuten. Asikatan Afrikan atuneruek esan di, esan ditzenak asikatan alakrana eta alboniga horrek sarigaz, atuneru sarigaz. Da gero atuneru kongeladora bai kaineruek sare barik ziren hartza talde arene da playa de Bakio. Horrek itxukera bera, da pedreina, pedreina besan sare dune. Pedreina bepe basaku esan sare dune hori bai alakarren laku eta albonigan laku antxekuek. Horra juntzin gizukera bera, 1994 horra Afrikara. Basie, generalmente horre Freetonen okitzen da bien. Arraina itzen da deskarga beti herrire. Hote izan da figurifiko bat Freetonen okitzen da izena Fish Industries, figurifikoek. Ditzen da arraina berta deskarga. Da gero berkante bat, hote izan da kontratatu urte guztizen, itzen dauena Vigo Freeton. Nire izan dauen arraina kongelau Freetonetik Vigora, da Vigon itzen da, Vigon ekarrazan duzkun, biberak eta trastiek bueltan bertara. Gure abenturi izan zahar guzun ginean, behi ezarratuta guk ezeki norago izen bez, da zetak esperantzan goizen bai. Baina jun gine behi ezarratuta ze, makinean, hotzen motean, justo egion. Arrantzan, patroiak, bertan ibilin ikusirian, da ezeuken modu handiri zarin ibiltzeko eta ezeuken esperientzi handirek. Da, klaro, zona batzet ibiltzen ginean, arren gitxikoan tokezan. Beti kantilian, horren itzen ginean. Orduan denporetan, denpor asko galtzezan, zezek jublako, zezazotan ora jun bihun arrantzan. Honeukagun bentaja bat, arraineguan leku askotan eguan arraina. Dorrek, positibidean dizen moten gaituz. Baina orduan be, askotan egoten ginean, ez gendu non bihar lekuan bertan sasoian. Deitzen gendu zen, geure peripetziak eskapata bajatu ginen Santelena arte, 14 sur, 5 este, da handik astensionera. Astension da 8 sur gitxi bagora bera, eta pentsan dut 16 osta edo arrain barik. Dordun korri dute benaz, bapora ganera galtzatzen duzan egunak. Gaur egunian, sasoitatik aparte horra inorra izateke jungo, eta izateke sasori galduko. Junginen itzu, bai makinean, bai puentian, bai kubiertan, danetara junginen itzu. Aventurak gorra pasaken duzan.
Itsasoan aurki zitezkeen objektu naturalen azpian atunak biltzen zirela ikustean, esate baterako, enbor edo palmaostoen azpian, arrantza eredu berria garatu zen, objektu bidezko arrantza. Bambukaina beraz, irratibalizaz hornitutako baltsa modukoa egin, eta hegalabur sardak hurbildu arte, hitoan uztean datzana. Nik uste izan duen, haune bedarrak, bagaten izan da, Rio Kongoti bagaten izan bedarrak, egartu izan da binorrek arraina azpizen. Eitza zegoen, etxadi berari arraineri, berari bedarrari, bedarrak handizek izatez izan. Osa, bedarre, zelan esplikeko, bedarre zer gogorrak izatzen dizen. Arrainik itzen duen azpizen, eitzan zegoen hori betxadie, bedarrak urte izan duzkun kortxuganetik, zarin kortxuganetik, arrainik edo izan duzkun zarin barruen. Dartu gazik izan apurtxu eta arrain zeugetun zera zertzien. Behin genuen gero tobaltzen nueko ojetu da gauze mukur bet, itxo zuen dagoena plastiko bat, zarezati bet, edo ze gauze da ojetu bat, arrainokin lezen azpizen. Orduan itzan duen, ez du dugu itzen mobilidaderik, geuk, zelan goberna bere ojetu, behitzen duen motorrari amarra. Nago izintan itzan zagun orduen, batela herri geuk, eta berari batela itzan zagun bere ojetu atrapaten dala etxadie, hautik hasi gara izan gauzi evoluzionatean, da eitzan zagun gero hasi gezen gero radio gonizukaz. Bueno, geuk botaten baduzen ojetu keintzek geuk, hori bai. Bai, ez dukitzen balizerik niko. Orduan hasi gaizen armadoriri eta esaten hemen hau sistemi dau, da haulan atrapaten dut zarrainek eta etordi gero balizek ondizelakon, orduan nibitzen da bina, palangreruek eta, teknologiz eskazagaz, palangreruek botaten dau da beste goizin bertara zuen da listo okin jau, ez dago okin arazorik. Guk botateko, da zuteko ez dait egun batzu barru, hilebete barru, bizan di beste klase bateko balizek eta hori bat zunda teknologiza ezitzen, da gero balizek etorkeran. Lela gonizuaz da laku, gonizuaz direzinu egitzen duen, da hasi garitzen egitzen ojetuko da gero eta ojetu okizau, botat esan duen, zemate balizek izau okine da, claro, atate esan dalez, produzinue horreri ojeturi, geuke einikuri da balizeri, desarrollo da, balizek gaur egunin bakigu danok ezelak guteuzen, arraintzeko jentiek, desarrollo eta hasi gaizelela gonizu utxeaz, gero GPS, gero sateliti eta horrein dauzenak, ez tegit zelak guteuzen bezetxik, ni oin izazpi urte, jubilenik. Radarra tauz, emarkazin juk kostie ikusteko radarragaz, radarra tauz bere zizek intze txorizek ikusteko. Dorduen nietzako hori da aparatue atunerutan arraina atrapateko importantiena. Horrek aparatu guztizeko kitxie, importanti da, total importanti. Bai, tripulazioe, ono kitxie, neuetzako importanti hau da, zelen ez du nokitzen aparaturik eta tripulazio honagaz atrapatzen dizen arrainek, tripulazio txartxo hau gazbi atrapatzen da, bai kitxie. Da danak izatie, bai patroi ona, da danako kitxie onak, hori ide, da motorra. Motorro kitxie ona be bai, ez motorra zemate hobeto dauen preparata barkue, klar, da tripulazio ona bako zu dude bari atrapako zu arren gizan, ardinien. Bai, oso garrantzitsu da okitxie tripulazioe ona. Claro, gero injarren kontu egan, injarra guzun ginen izarra txikizero ginen. Zazpireun da berrotan metro bakarrak. Baina maken inape txikizak. Claro, gero ikasten joan zan, burren gurtia zare handi jaua, maken hile bera injar gehiago monda, baina justo, gero monjakon injar gehiago. Baina justu behitzen ginen. Zari botat esan da, urtet esan dugu, velozida handizen tamborrak, da frenateko zerik ez. Egurrekin gero, amerikanuek ekar dauie modo bat, haunen gaine kiloaz, 8 kiloaz edo hidraulikuez, 8 kiloaz edo imin jauie
frenaten operak, kontsolatik, eta areaz majo danak, bai guk apurtu du zaretan, horreaz makiniliaz, urte injunien ekardu Bilbora, atadu, botadu, zerara, Barcelonara, da imin jozku, hori, frenugaz. Dogin jo giro bat, bakarrik, lehenago, botateko. Bestie, eskuze itxesan du. Atraz da abante imin jozku, hidrauliko. Horra zibilgari, eta lamiako kinarte barrizek. Sariek, atzinen, azikari izeniko gu horretan, da esan di sariek, maile bastue, maile txikize, da hainbatekuek, gero hori zunda desarroilten. Da nientzako beti izan egin partia daizue, maili inbide handitzu, da sarien lodizerie finju. Askotan, azalin izanik ene, zelako korrintido azalian. Botan dutu saria, da korrintik ez dago egin biharri sarian azaleku bakarri talako. Da, lehin inurantzian dizot esan horretan. Beste askotan, azalin esan dioten korrinterik. Bota tranquilizaria ez doa mene bilurriketa. Da, 10 metro berao, edo 20, edo 100, edo 1 metro berao izatezan, korrintik itzalak. Ordu neuan arrisko bat, sari galtzeko. 76an, urten genduen, Pazifikora, Arzun. Derun duen, sari berbarata, geure estilora, geure bajuereko estilora, euskaldun estilora, bajuereko estilora. Kankamukaz, da txardangukaz, da geure estilora. Haleak eseneko gora Panamara, esan duzkun izan da, hemen datozunek, horren ondi datozunek. Berbara bidule maniobra amerikanue. Bezateko berbara bidule maniobra amerikanua. Berbara kamize bidule maniobra amerikanua. Maniobra amerikanu da, sistema bat, lentue. Gaur egunien, izteok inbeste erremetzurik, amerikanu bai, eta bai frantzesa be, etorbi izan dauien, geure estilora. Gaur egunen, bentsaten doneu, mundu guzti izan dabiela. Bajureko estilue, euskaldun estilue. Sistemaren bat hartzie, gitxia bat atrapateko ero tope bat imitzeko atrapateko, horrek bezeringo leki dau futurorako. Ni pentsan dut, honek etorkizune dakola, ondino urte askotarako, badakizien, jaboteen. Mundu guztien dabiltzen lezatu neru. Toki baten ez bada, beste toki baten egingo dabe.